guztioi, zer moduz gara gaur otsailak 14 San Valentin eguna. Hitz egingo dugu horri buruz saioan, zehar? Baina horretik, Maialen, zuk zer moduz egiten duzu lo? Arratsaldeon guztioi, egia esan behar baldin badizut, nik zoragarri orokorrean. Bai, eta bart arratsaldean ere, hasita bukatu, ziplo egin dut. Etzan da, ezta, lo? Uste dut bai, ez da zuk? Bai, nik ere uste dut baietz. Gaur, loari buruz hitz egingo dugu korapiloak atalean. Eta zuek adiz gaur lehen mailako gonbidatuak izango ditugu hemen gurekin otsailaren 24an estreinatuko da. Gure zine aretoetan Irati filma gaur gurekin zuzendaria eta protagonista. Biba Paul Urquijo eta biba Edurne Azkarate. Biba Irati. Biba! Pelikula zoragarria. Guk ikusi dugu. Eta merezi du. Pelikula ederra da. Ederra da. Oso ederra ikusi beharrekoa. Eta mitologikoa. Bai. Xabi, presode? Bai, badauka. Presode? Bai. Ea ba. Zuk norri izan nahi duzu, sugar edo mari. Basa jaun izan nahi dut, basoen zaindari. Ibili beharko duzu lamiekin adi. Gainera Euskal Herrian badira ugari, zu ere zara pixkat mitologikoa. Iratzarekin egin ohi dut mojitoa. Apoz eta muskerrez bete lapikoa. Gaurko aterako da antologikoa. Zoragarria izango da, orain hasi eta eguraldira arte, biba gu eta biba zuek! Korapiloak eta otsailaren 14 honetan maitasuna baldin badaiz nagusia, gure buruari zor diogun eta diogun maitasun horretan ere fokua jarri nahi dugu beste astearte batez, beste korapilo bat askatzeko bidean. Eta maite ditugu maite gure bazterrak, baita gure burua ere, baina baita gure tertuliak ideak ere. Arratsaldeon Idoia Madarieta. Arratsaldeon. Antxorregi. Eta maite normazta bazter moduz? Ederto. Txesa itxuztegu, Bai, Reziprokoa da. Hola zileik, Bai, Hola, zaizu? Bai, oso ondo idatzile da. Bai, ez da? Inigo, beraz zuri galdetuko dizugu, zein da gaurko gaia? Gaurko haize, bai, maitesun egin asko egia, maitasun romantikokin, San Valentin gora, korte ingles bera, eta gaixe beak nahi pereza asko eman dit. Eta pereza horrek logurie, alanta. Orduan esan de, betu ino ze gai honak korapiloak ataleako lue. Eta gaur duen loaren psikologiaz buruz hitz egingo dugu. Beraz gaurko izango da korapiloa. Korapiloa. Ondo, askatuko dugu hori ere, ez da? Orain utziko diogu profesional izetan. Eta Idoia eta Maitan, ez garrantzia du loak gure osasun mentalean? Kontutan hartzen badugu osasun mentala dela, osasun integraleko atal bat gorputzentzako derrigorrezko da deskantzu osasun mentalentzat bai. Eta lo eginez ganorazko loe bada deskantza hauetzen dugu. Eta horrez haitzi derrigorrezko baina gizarte mailan ez jako emoten olako garrantzirik, ez da? Zema bidarrentzuten dugu, ez nik egul 5 ordu entzen ikuot, edo, nik abaze 3-4 aldiz akordetenaz, baina normala da, ez da? Eta gaur horreri buruz nahi dugu apur bat berbain bebai. Bai, gizartan hori egin dugu garrantziak kendu diogu. Da, zerbait ez da produktiboa, loak ematen du inungo produziorik, ez, orduan egiten duguna da garrantziak kendu, eta orduan loari kendu diogu, ohitura txarrak hartzen hasi gea, eta ikusi behar dugu loak 5 fase ditu adibidez, eta gu askotan ez gehi iristen 5 faseak bizitzera. Eta gelditzen gena da, goiko kapa horietan bakarrik orduan, gure ordenagailu honek reseteatu beharra dauka. Ordenagailu batzutan ez dugu itzali behar, askotan blokeatu, tontokirik egiten hasten dalako. Bai, itzali eta listo. Gureak ere hori behar du, eta orain gaur egun ez diogu ematen reseteatzeko denbora guzti hori. Egia da, zenbat aldiz esaten denez, aloa denbora galtzea da. Oraindik ere entzuten da. Guztiz kontraku ez, ganera batzuk pentsatzen da, esaldi bat irakurri neban ez dukot goguen zelan izendan literal
dala, ez da? Baina lotan daukogun zorra, gero inoiz ez dela berreskuratzen. Osea, guztiz kontrakue da, ez da? Gaur ez badotein lo, bizarringot edo etzi edo urrengun. Eta hori ez da holan. Neke hori akumulatiboa da. Bai. Ez gara konturatzen, ez, osea, akumulatiboa da. Orduan oso importantea da ez da, urrengo aste bukaran lo pixkatiten dut eta jazta. Ez da berreskuratzen. Ja galdu dezun deskantxorreia eragin bat du zure barruan. Eta barkau zuen terrenun sartzatik zenien ez profesionala, baina, ez, zer iso jarri, betu aurrego astin zeik hasi genuen, ez? Agerraldi psikotikun ingunun ginen izketan, eta maialen beak esan zuen, faktore importantena beak hoxe gugitzeko, izan ziela alde batetik estresa, eta bestatetik luen falti, orduan, eske, betu luen falta horretzen bada arazo eragin ditazken, eske oso kontu zer isu da. Aizu, eta zuek zer moduz egiten duzuelo? Nik oso ondo. Oso. Hori suerte handia da, ez da? Bai. Netzako eske placer bada, jatearekin batea, ni oean tartetxori, bueno, eske ez dago, ez dago beste gauza hobeagorik hori, baina orduan nik egia da sortea daukatela, egia da, ama bezala loa 3 urtez galdu, nola ez nun gau oso bat lorik jarraian egin, eta egia da, eguna gero aurrera emateko zailtasun handiak. Eta hor gertatuko da baita ere esan duzu ez, 3 urtetan eten bat egin, eta gero ezin berreskuratu, ez da? Ezin lehen gora itzuli, ez da? Ni alerta bat gelitu zitzaidan, adibidez, ni berreskuratuko, gero lo hartuko ez, edozein euli bat entzuten maliman non, bum, ja esna, gero berreskuratu non, ez, zure oiturak berriro, zurera bueltatzen, baina gero kosta egiten da, Nik neuke dertutzu etzen dut, batzutan lotzatu etzen, zatiaz bera, ez da? Eta inoiz zigule danokean, familia oso alkartzen gari, nigu lazte buru bat, eta gabion egon da turmonadin, ni xibik. Ni sekula ez dut ezarretu. Esan bezala etzen, nire jasuzaren entera, ez da, eta zer zanduzu eta... Beti, sekula ez dut entzuten. Hori seinalea. Zea ibili da gaur gauean. Nire batzutan pasa izan zatola, igual goizin ez nau eta gurasu esate, gaur goizin bosta galde txiki zaunkek aibili da, eta bai. Baina, eixa, nik nahiz geixo persona, lo hartziek kostau izango na. Baina behin hartzetan bueno, gero eixa, azken bolaran igual, ez naizela deskantzaute sentitzen, ez natzen naizenin, baina, bueno, orokorrin naizta lo hartziek kostau gero dana tiroien itetan. Kosta egiten baldin bazaizu, hor, loa errazteko sistemarik edo, bai, Inigo? Adibidez, lo arazteko zeure burua edo... Ni eixe asko jozetela, eta igual ez die metodo honenak, eta hankizartzen naiz, baina nik eixe mogietik asko jozetela. Batzutan, nire problemi izatea burun idea asko ugizetutela bueltaka, eta orduan bideo batek edo podcast bat entzutiek iten hau, idea hortan zentrau bakarrik, eta gehau iten hau, buru gerau iteit. Baina hortik ona dala esatea... Ni ere, enaiz profesionala, baina beti entzun izan dut hori ez dela oso ona. Ez dakit, kontatuko dugu. Gero etorriko den gonbidatuak. Eta hor bakoitzak bere ritmoa aukeratzea ere. Zederok ez daukagu ritmo berdina. Batzuk gehiago funtzionatzen dute goizaldean, beste batzuk gau partean, guk adibidez ni nire senarrak atxaldez egiten du beti lan, ze beretzako oso garrantzitsua da goizeko loa. Ez zon funtzionatzen goizez juten zanen. Orduan bera hortan konturatu zanen, gure arten pentsatu gendun, da esan gendun, benetzako ezan ona, ze atxalde guztia lanen dago, ez? Baina bai zan modu bat berak ondo funtzionatzeko, bestela 8etan umeekin batera ohea sartu beharra zeukan. Orduan hori ez bali mazun errespetatzen, bera estresa jasatzen hasi zan. Orduan horri gure gorputza jakitea ze behar daukan eta hori errespetatzea oso garrantzitsua da. Ez dugu errespetatzen, Bai, ritmo zirkadiano edo deitzen dana, ez da, goizez edo arratzaldez, noiz gauzen hobeto edo noiz behar dugun logeizea goizez edo arratzaldez, baina, klaro, hortako zerren bidu geratu eta apurtzu bat gure buru behiratu, ez da. Eta siesta egiten duzue? Alba da, bai. Ona, behar badazte burutan gehiago. Bai, astean zer gutxi. Eta gero gauean, siesta eginez gero, Niko beto. neurri hartu behar, ez? Bai, nik iten dit pixkatxo bat, Ni ez naiz denbora luze egoten dena, baino 10 minutu txoiek lo hartu dezula eta esnatzen zela eta, nik jazta berriro pirla kargatuta eta aurrea. Nik horret izin dez siesta egin, ez dakit 10 minutuz sisti botatzen.
nik atzalde baten lo hartzea bat imanet, gaue arte honeket. Eta ja gauez asko kortatzea bat imazat lo hartzie, gero puindik eta eixoz. Ez, atxaldin botaetan loaldi horretik. Ez dakit ordu laurden egoten. Hiru laburdu oso lasai hon laiket, inok ez panau esnatzen. Orduan horreatik bakarrik ebitatzet, baina, bueno, otxure osasuntxu da neoz, hori ere ikasiko dugu gaur. Hori ere ikasiko dugu. Bueno, loak hartzeko ardia kontatzen ditu bitartean galdera aterako gara, eta bertan ere galdera ditugu, ea bagoazen. Ederki, normalin hori goiz baten gara oera, 11:30 aldera 11:00, eta goizeko 7:30 8:00 arte ongiten dugu loa. Bueno, orain okerrago. Bueno, batzutan ondo, batzutan okerrago. Bueno, más o menos. Ikasle gehiena bezala. 8 ordu. Ondo egoteko, ni asko ite lo, Asko gustatzen zait, bai, zaki, 9 ordu bai, oza, asko ite lo. 8 edola. 7, 6 baino gehiokin ondo. 8, por ahí. 9, 10, baina normalen itzen do 6, 7 orduan, Ez, normalin bazkalduta segiuntor barnez berriz ere klasera, eta ez dut kasi denborarik, así que... Ez. Bai, busian eta gero etxian. Oain ja unibertsitateakin da ikasketekin da dena saia, leno bai. Leno banekan ordutxo bat edo, baina hain ja saia. Bai, niretzako beharrezkoa da, eske bestela norrindo. Atxalde nao, vamos, tomi ba bezala. Oera jutea eta musika igual jartzea, musika lasaia. Pues musika edo serie bat jarri edo irakurri. Edo batzutan oso nekatuta nagonean ezerrez, baina bestela bai, musika edo. Ez. Ni uste azkenian deno kostumbre askaula, ez? Ni mobiak inoten naiz pixkat, ez da bakit ez dela zuzena, baina bueno, denak hau, dena iteu zer bai, kostumbrea ezela. Ez dakit, ez inoiz probatu ere. Ez, musika kaskoekin jartzen dut eta, bueno, kaskoekin lo egitea. Irakurtzea uste dut baietz, baina adibidez pantailarekin egotea ez. Neri bidez uste dezet, irakurtzia edo biagoa izango esan, baina, bueno. Pues ni idea, eski ez dakit asko zemento erabiltzen dien orduan ez dakit ez da. Bai. Zanguratxo, ez? Bueno, 9 ordu. Pertsonizetako, Ez da, sistema txarra, Oso identifikaute sentiu naiz, da, otxure hau asko kosto ziten kentzie, kaskukin loitina. Bai, musiki ber, lo hartzeko, baina gau erdixen esnatzen nintzen, eta gaina kable zardan auskal nuntzu dela, eta momentuko estres horrek eta susto horrek, eta zer da hau, horren pixkenaga lortu nuen, baina bai oso identifikatu sentiu naiz hor. Gero bada beste kontu bat ere, ez dakit egia den edo ez, baina hori adinean gora goazen enean, lo gutxiago behar dugula edo, egiten dugula edo. Nik uste hori mito bat dala be, bai, ez da? Igulo itxura modun edo hartun dala, baina berez, nok ez leuko nahi 8 orduko luein, ez da? Igul beste modu baten etzen dala lo, dana jarrezen barik igul tarteka edo. Nahi eta ezina gehiago izango da, ez da? Bai. Ainan gora joan da ere, 8 ordu lo egitea ez da gauza gara izango da. Bai, nik uste hori ere pixkat mitifikatuta dagola, zegia da igualen ere, geroz eta helduago errespontsabilitate gehiago ere, eta orduan hor badaude beste burujan batzuk, ez? Azkenen, lotarako gehien kostatzen zaiguna da gure burua gelditzea. Gorputzak badaki kasi noiz gelditu behar du, baino buruak ez daki gelditzen. Orduan ikustet urteak pasa aina, egia da beste perkupazio batzuk, beste gauza batzuk, eta gorputzak ez duela inbeste behar. Nik uste hori bai dagoela lotuta gure barneko lasaitasunarekin. Guk ez dugu hortaz asko hitz egin, baino gu ohera lasai jutea asko da, baino normalen erruarekin goaz, falta zaigun horrekin, gertatu daiken horrekin, eta horrek egiten digun min asko lo hartzera joan. Ze lotara jutiek nahi dau esan, inkonstiente modun sartuko nazela, ez da? Konstientziek galduko dotela eta kontrola galduko dotela. Eta zelan darugu, kontrola galtziena, ez da? Osea, amezetan ingot, ez dut ingo, amezetan ingot, amez gehistu euko dut, hori esan dugu kontrola. Eta adinaren arabera esnatuko alnaiz. Claro, hori da, ez esnatzeko beldurra. Hori da, eta hemen bukatzen bada, ez? Bai, Xabi, nik ez dut sekula horretzen. Loarekin zema gauza, esan daitezken, Askok esaten da bebe, bai. Betirako loa, ez da, eriotza berdin betirako loa, ez? Badago jende askok ez dula, egia da, heldutasuneak jende askok ez du nahi ohera sartu. Jende heldu askok eserita egiten du lo. Egia da. Eta ez dute kontzientzia hori hartu nahi askotan ez, etzan da jutearena, eta beraiek nik askori entzun diet esate ez, eskeni, etzate horregia, bazpare, hola, eseita, zutik, eta bueno, hola, ematen do berri altxatuko nahi zela, ez? Bueno, bildurrak. Kutsarillarena esaten da hori, ez da? Eskuetan kutsarillar bat hartu eta erortzen zaizun arte,
Listo. Eguneroko siesta. Bi kutsarilaren Hori be bai. Kutsarilla, lo egiteko bi modu. Bakoitzak bere. Bai, oso. Inigo, joango zara zure txokora? Norbait elkarrezatatu behar duzu, ezta? Bai, oso transizio eharra izan da. Bai, gaur elkarrezatatu. Fiesta egin edo nahi duzuna. Hortxe. Orain txerti, Inigo. Bai, Inigo. Bueno, eta zuek ere gaur beste ikasgai batzuk ekarri dizkiguzue loari buruzari gara, eta loaren munduaren barruan nahasmendu batzuk ere sortzen dira. Zuek hoiei buruz hitz egin nahi duzu. Bai, hori da. Horrezari buruz ekingo deutzuagu gaur, ezta? Babitu. Lehenengue izango da insomnioa. Zelat bidar entzun dugun, eta zelan dagon, larregi normalizauten laintzik, ez da? Ez dut ondo loetzen, ez dut etzen lorik, ez dut ganoraz etzen lorik, ez da? Eta insomnizuk dauko zeikusize, lo falta, lo gabezia horreaz. Bai, ez diogu maten daukan garrantzia, oain itzaiten egongean bezala, ez? Beste ohitura batzui, bagrezta gehiago entzuten dugu, zer jan, zer ez jan, baina loari utzi diogu atzekaldean bezala, eta ez geha konturatzen zenbaterainoko garrantzia dauken gure zoriontasunarekin erabat lotuta dagoen zerbait da, Osea, behitu ze garrantzia ban barri egun deskantxoari, eta insomnio hau izan daiteke modu desberdinetara bakoitzaren arabera. Adiez lehen Inigok esan du ez, berari kosta egiten zaiola lo hartzea. Beste batzuk adibidez, tartean esnatzen dira eta ezin ja lo hartu. Edo hirugarren bat, goiz esnatu ez, iratzergailua jo aurretikan ja, esnatze hori. Eta ze urduri jartzen garen, ohean etzan eta amabiak. Ordu batak. Baina behitu hori normalen oporretan gertatzen bat zaigu, oso desberdina da, egunerokotasunean, baina orduan behitu gure preokupazioa beti zer da, nola nik bihar ekingo diot nire egun osoari. Hor, zenbateko presioa ere badagonez, ez da, venga, hartulo. Biharamunean rendidu egin behar dut. Edo lanien, edo etxekukin, edo, bueno, aizialdi zen, ez da, baina deskantzau enbiot, ez da, eta hor ja obligazio modun ipintzen badugu, orduari begiratu ala, ordunek ez jarreroa eta ondi jaue da, eta askoz begatxau izango da, luek hartzi, ez da. Insomnioa, eta beste bat, narkolepsia. Narkolepsia. Honekin gaina gaur, datutxo bat ekartzen dugu, ez dakit, telebistan ikusi dezuen, baina Jordi Ebolek, aste hontan, entrevista bat egiten nahi da estopa anaiekin, eta entrevista moduan, momentuan beha parrezkasten da, eta altxatzen da anaietako bati eusten dio, eta esaten dio, eldu jazu mesedez, eta bestak ez daki ez zerta, uste du borroma, baina ez da momentu aten, ez du zenon komunean nahi zendu lajun, eta esaten da, ez, eldu jazu, eta bun, erortzen da, eta nola produkzioko bat azaltzen da, eta esaten du ez, berak badauka ez, narkolexia dauka, eta parre asko egiten duen momentu batean, batzutan ematen dio. Eta hau da, insomnioaren kontrakoa. Horrek eragin dezake, barre egiteari beldurra hartzea, eragin dezake edo, barre egiteko normalizazio edo onarpen bat ez bali madago, berak ematen donez horri ikusita, Jordik hor onarpena badaukaz, gero, parre egiten dute, eta jazta ez, berak ez du adibidez bere lan utzi. Hori gertatzen zaiolako, jarraitu du egiten. Baina, bai izan daiteke oztopo bat, ez? Bildurra hartzea hori gertatzeari. Jordik entzabena zer izen da, ingurukoekin konpartidu dau, orduan beren ingurukoek badakize, barre asko etzen da benin, beren gorputze, kolapsau laintzik etzen dela, eta orduan badago zaten, eta bide horretan ikusi etzen da, ez da, lankide bat zelan doien berari usten ze, jauzi etzen da, osea, ziko jauzi etzen da, inganera. Ala ere hau ez da beti barrearekin gertatzen, ez da? Ez, pertsona bakoitzak bere gorputzek ez sintoma etzen da ben, ez berdin izeten da, baina boko ze ikusi ze, bagabaz ez dugunin ondo deskantzau, gure burmuinek ez danin deskantzau, egun ez dukoz, olako blokeo... Esan dugun lehenko deskonexio hori, deskonexio puntu hori, eta bun bapaten, deskonektatu iten da, kontrolatu gabe, deskantzu hori behar du. Konturatu barik. Enure zize, hori da. Hau bai humikin gehiago lotzen dugule ez da, humik, igul bai ja pardelak endu deutzugu, ja badaki eskatuten, badaki oera sartu aurretik komunera zunbidabela, txizein, baina
sarritzen gogoratzen baduzu ezelan honek babes mekanismuk ikusten gendu zenin regresioia ez da zelan batzutan ume modun portatzen gari nagusi jope bai, eta eurek umiek bebai euren evolutiboko aurreko etapa batera buelteten dire, adibidez, 4 urteko mutiko batek euki daue arrebatzu bat, eta zeluek eta horra gertzen dire, eta mundu emozionala oso lotute dago lezen urezize, orduan zelan gestionau berake arrebarekiko zeluek edo inbidize, gabaz batxizein ez. Eta, klaro, honeaz oso lotute dago bebai lotza. Zenbat bidar, udako kanpamentuek edo baten etxera jun, umetan, eta jo ezin azun, ez dona jun, baina zaitxik, etorri zaitxe, ze paseten jatzu ez da, eta lotza, ez da, ze badaki, gabaz, nahi barik oien txize etzen da. Eta gauza guzti hauek, nurexia bezala dela hori ez, ni ohera sartu eta lotan nagoenean ez de kontrolatzen eta pixak iesiten dit, hartu behar ditugu gauza txarrak bezala, izan beharren zerbait txarra hartzea, ez nire gorputza bisatzen dit, zerbait nire barruan ez mugituta dagoela. Ez, askotan alerta puntu bat ezela, urduri nabil, edo ez daki zer gertu zait, hau ez da umentzako bakarrik, heldu hoi ere gertatzen zaigu, ez? Eta lotxatu beharrean, esata, nire gorputza hitz egiten ari da. Ez, bestela, gorputzak hitz egiten duen guztiari, beti katalogatzen diogu zerbait txarra bezala. Bai, eta gauza rarue da, eta horreri buruz ez badotetzen berbarik ez jate zer pasetan. Eta gure intimitatearekin ikututa dago baita, ez, pixa egitearekin, eta hor eta heldutasunarekin, hori... Beraz, zerbaitek eragiten du. Bai, emozionalki zerbait muitu da. Ganbarko nuke sustraira, oinarri gazterrote dago natzea. Normalean, umeengan ere beldur momentuak, nik adiezoran 12 urteko ume badaukat, eta karo, 12 urtekoa orain dago fase batean, berriro gure ohera pasatu dala, ez da horik gertatzen, baina bai behar du kontaktu bat, beldurrak moitzen dira, eta bateri igual kontatua ez du behar, baina pixan bitartez esaten du, ez, bildurrak dituela. Orduan, ikusi behar dugu zerbait txarra izan beharran, hitz egiten nahi dela, eta gehiago begiratu behar diogula. Bai. Eta hau, Idoia, hau, zuk? Azkanen gue, lo ibiltze hau. Ni umetan, sonambuli nintzen. Bai, anekdota batzuk eta badaukotaz, inoiz ez naz etxetik urten, bale? Ez da gutxi, Idoia. Ez, ezagutzen do jentie, euren eumiari giltzaz zerratu eta giltzeken duen bier. Ze umi kalien, 5 urteaz. Eta, nik daukot anekdota bat, bazerri zen, neura iztiaz, gela bardinien eta oe bizen bitzartin bezanotzi txiki bat. Orduan, gure amaketze ban gabako harriku eta izte ban enzimeraganin zikatuten. Nik eine ban, guztiz lotan, eta bizan monera arte ez nitzen gogoratzen ezetaz bez. Orduan, bajatu, hartu lapikun tapie, nahiko azala, uraz bete, ion eskilarak tanta bat beneban botaze, bestelan egongo ziren arrastuk, itzi, mesanotxin ganien, zartu nintzen horien dalo. Bizamonien, iraiztia, azten da, mesanotzeko lamparit biztute, zartzen dau eskuguretan, zer dau, Idoia, zer ren jozu, nik ez dotein ezer, ez da? Eta, neu isen nintzen. Zenaiko ote zenuen, Idoia? Ez dakitz. Bitu, bonazor, dibanin etzan da, eta ondino ez dut guztiz aztertu, baina... Iritxio, araño. Ondino, sakuner arte, ez da zalegau. Eta, baina lo, eta bertan gelan bebai, zutunik lo, eta derrepenti neure konture akordau, eta zutunik nago, nunago, kuartu nago, eta, ja llegau zen momentu bat, nire estrategiz esan, eskerreko eskuaz, beko kizi babestu, eta eskumakuaz, atin albuen, edo mesanotxin ganin, ja nundago nargize, eta bestela, nire izta gize jiar esan, biztu argize. Hemen ere zaintza importantea, momentu hortan, zuri esnatu beharrean, inkostiente dago, orduan, lasai, ez, eta utzi, eta albalima da, ez errez gertatzeko berriro ere gelara eraman. Babesleku batera eraman. Hori zen. Zatozte hau da gure baloneko bat, eskerrik asko benetan. Eta zeuk esan duzu umetan zinela, baina ez da umetan makarrik izaten. Ez, jente nagozizari bebai pasaten zako, helduaruen bebai pasaten da, horrezaitzi kontu ondize eukibide, ez aiatu esnatzen hor derrepentien. Ganera, lo gauzenin inkonzienteki, batzutan nahiko malguk izeten gara, eta torri amendik, zunandik, eta igul barriro era sartu, edo zeuk zanduzun ez da babestu daigun pertsona hori. Zoragarri, Inigo Antxorregi dugu hortxe zai, siestara bidali dugu, baina lanean ari da. Eta ez dago bakarrik, Inigo, nor duzu ondoan? Ontxe oso politia geldiko zen nik esatie, Idoian ama etorri dala, bere alaban sonambulismo ingurun hitzetxea, baina ez da kasu, ez. Gaur etorri da erizain bat, loan psikologisen aditu ere bada, eta irakasli ere, bai. Orduan, esan laike gaur,
ikasire asko ingo deula zurekin. Bai, espero dut, ale espero dut. Guk espero dugu, Nire bai ikasten. Eskerrik asko dorzetik, Nerea Zabala, psikologue, ondo esan detan bezala, loan psikologian aditu ba. Zertan datza pixka zure lanak? Bueno, nire lana, eguneroko lana, bintzat, erizain bezala ordaintzen doztie, esaten dana, ordaintzen doztie, baina hainbeste gauzat, hainbeste psikologia behar da, eta psikologia izanez, psikologia erabili beharrekoa daukagu egunero loaren asuntuetan. Gure pazienteak etorten dira, nik egiten dut, guretzetako ospitalean, eta han daukagu 9. plantan, daukagu kanpoko kontsulta bat, eta ara datoz bezeroak dinot, ze pazienteak izeten dira gero. Bezeroak dira, ze etorten dira gauez, gaueko 10 etorten dira, eta goizien, goizeko 7 etzera joten dira. Gabeko kontsulta da. Oso berezia da, gauza da arazoren bat badago, han jaki daitxekela ze arazo dekon pertsona horrek, eta zelan konpondu leiken, ze tratamentu ipini leiken pertsona horrek. Bueno, hemen nire tertuliak idiek eta lagunek nahasmendu batzuk aipau ditu, ez da? Ez dakit nahasmenduen artien zein izatean diagnostiko gixen jasotzeuna? Gehiena insomnioa. Insomnixua. Etorten diez, pezeruek etorten diez, pentseten dabelako ez dabela lo egiten bidamoduen, edo gitxi lo egiten dabelako. Hor aurkitu behar dana da non dagoen arazue. Ia, neurrizek, loiteko neurrizek txarrak dizen, edo patologia bat, edo arazo bat, edo gaixotasun bat, tartean dagoen ikusi behar da, eta horretarako froga batzuk egin behar ditugu. Galdera batzuk, test batzuk, eta gero montaje batzuk, kable batzuk egin dotzaguz, jakiteko, eta bideo bat bebai daukagu, jakiteko zelan egiten daben lo. Eta ze gertatzen dan hor tartien. Eurek gabaz, datozenien, ia ze gertatzen dan. Eta ikusten da, ze pasatzen dan. Ikusi berri zetezute, bezero horren, loaldi osue. Loaldi osue, gabetatik. Baina ja, atetki sartzen direnien, ja, ia badakigu nondik, antzematea, nondi dagoen arazoa. Gu daukagu zelduak, eta daukagu umeak bebai. Ume asko, datoz neuropediatriatik, eta Bizkaian daukagu, gu gara, Gurutzetako ospitalea da, horre apurtxu bete gehien daruena, sortutik, bebai datoz, baina gehiena, orduen kopuru handize dago, eta hor ikusten dugu, umeetan zemat arazo dauen, gazteengan zemat arazo dauen, helduengan zemat arazo dauen, langileengan, eta zaharrengan. Eta orduan, abaniko guztize hartzen dugu. Ondo do jakile noa jolaik edo, ez da? Pisket, egunerokotasunea etorriz, ez? Debate asko eotea lo ordu kantidadien ingurun. Zein da erantzune? Zuk profesional bezala ze erantzune maleik ezu? Erantzune, importantie ez da kantidadie. Kalidadie. Kalitatea. Label loea. Label loea. Orduan, label hori lortzeko zer dan. Orduan, batzu datoz, pentsetan, ni 4 ordu nahiko dekotez. Baina 4 ordu, txarrak, ala 4 ordu, gainera kalitate bakoak. Horrek ondorizoa daukaz, eta ondorizo larriak etorri lehikez. Ze ondorizo mota? Ondorizo mota, bizotzekoak, burukoak, iktusak, loditasuna, hainbat arazo dakaz. Hainbat arazo. Orduen, ikusi behar dena, zer pasetan jakon pertsona horri, eta zer egin leken. Gero. Orduen, igual pixkat, zenbakitaz aztu bergo nuke baita ere, ez? Bai, zenbakitaz aztu. Bai daukagu beste kopuru bat, hipersomnia, ez decir, larregi egiten dabena lo. Bai daukagu tarte bat, adibidez, 18 urte baino berakoak, bai dekie hor 10 ordu, 12 ordu, egin liteke, 16 ordu, bai esan dugu 18 urtetik berakoak. Kopurua segaitxik ipini daben margen hori, ez dakigu. Inok ez daki, segaitxik ipini daben. Eta segaitxik ipini daben 65 urte bestakegu, baina hor dago. 60 urtekoak eta 80 urtekoak bardin egin leken lo. Kalitate ona badukate, baina
Hor, siestan ingurune euki dugu gure debatetxuta. Zuk, ze iritzi ze gomendixo emalekezu siestan ingurun? Jakitea, lehenengoz, arazorik badaukazu. Arazorik badaukazu, eta siesta luzea botatzen baduzu, eta gainera buruz etzanda basauz gorantza begire, deitzen dugu en posición de supino, deitzen dutzago horreri, orduen, hola basauz balitxeke apnea asko egitea. Apnea zer da? Arnaz barik edatzea. Arnaz barik zu konturatu barik zurrumurro egiten duzu, eta zurrumurroa ez da arazoa. Zurrumurroa da zarata. Baina zarata barik, zaratan ostean, arnaz barik eratzea. Hori da arazoa. Eta gainera, siesta hori luzatu egin baduzu, luzatu zen badeporarako. 20 minututan igual egin dituzu apnea gitxi, baina ordu beten edo 3 orduten, pentsau, handik buru gora, zer egin duzun. Siesta luzea badira, hobe lotara joan, eta alborantzi pini. Bale, oso ondo. Ni pixken lue zaitzen hasi nahi, hor batzu egipau ditut eta otxure hoxetatik hasiko noiz. Adibidez, bauket joerie mugikorrei behire loiteko edo telesail bat jartzeko. Hori kaltegarrixe da, nire luentzat? Kaltegarrixe da, handik segidan lotara basu ez. Hori kaltegarrixe da. Argi urdinek, argi berak, berak egiten dau luen prozedure egiten dau lentotu eta portxuet egiten dau berandotu. Orduen, gazte askok mobilegaz pandemizan adibidez, edo laneko teletrabajo hori egiten danean, azkenengo momentura arte mobilegaz, ordenadorigaz, eta argi azul bat emoten dabe. Argi azul horrek egiten dabena da melatonina prozedure egiten dau apurtxu lentotu eta ez da agertzen, orduan logurarik ez dekogu. Segure dugu, berandu sartu lotara, noiz goizaldeko ordu bietan, noiz itxi behar dugu lana, noiz itxi behar dugu. Orduen, aparagaino guztizek, ordenagailu guztizek, harrek, amatau, loi eitxeko pentsetan basauz. Oso, ondo, beste otxure bat bauketena, obio dan, ez da egit, irakurtzia. Irakurtzie, hor ez daukazu argirik. Betxo, ez daukazu argirik. Baina, basauz, novela aspergarri bat irakurtzen, seguru, jauziko zarila. Baina, interesgarri bada, zer iten zara, esnatu gehiago. Espabilau. Eta espabilete mazara, gero, barrio, zepazetan jako, ordenagailu moduen. Atzeratu dena. Takata, ostra. Hori da. Musikigaz, bardini pasaten da. Kontzentra biten gara, eta musikie aspergarri bada, lasterringo gara lokartu. Baina espada, biten gara kontzentrau, mobidu, aldatu kanala, staizer, azkenin. Behu, irratixenare pendiente nauke, baina jara entzun dizu. Eta eskertzi zu, ze batzutan 3. aukeri izatet. Baina, kontu nukikoet. Beste kuriosidade bat dauketena, kafeinie. Ze adibidez, badau jendie, Baskalondoren kafe bat hartze dau, ja gauin ezin duna loin. Baina, badau beste jende bat baite, lota juna horretik kafe bat hartuta, ume txiki bat bezala jauna lo. Orduan, pentsatze persona goizen mundu bat dala. Baina, kafeinie beak, ze eragin dauke gure luen? Kafeinik beti egiten dabena da atzeratu gure lue. Hori argi dago eta neurrietan, guk esaten dutzago geure bezeroeri, behintzat 6 ordu behar direla azkenengo kafea hartu dugunetik. Lue hartzeko. Bai, badago, jentea, ez nik bardin jotzo, kafesne bat, edo kafe utze, edo zeo zer hartu, eta segidan lo ingo dut. Balitxeke arazon bat egotie. Hori pertsona lokartu eginda. Baina ez tozko konteu gero zepasedan. Bera lokartu eginda. Ez tozko konteu gero gabaz, zelako kalitatezko loe egindaben. Ze gertatzen da, fragmenta behitzen da, portxu bet. Orduen, ziklo guztizek ez diez normal juten. Arrarue da, orduen, oin, berako nartzen bada hori normaltasunez, zer egingo dugu? Bezeroak zelan datoz. Arazu bat dagoelako, ez da? Bestela etorri ez, bestela behitu bez, bestela zeo zer gertatu arte, agertu bez. Lehen insomnizun ingurun izin deu, eta egize da gaur egun, lehen baino geixo entzutean termino bat badala. Alare,
Gaitu nahi nizun, aspalditik dagoen arazo bat da insomnixuena, edo igual gaur egon faktore batzuk indartu indabe? Faktore batzuk indartu indagabe, hori bai, hori teknologikoki sistema guztizek egin dabe, insomnio hori geiza probokeu, esan dugune, melatonina hori ez da agertzen, eta ez da agertzen, da gero azken egiten dugu, melatonina kanpotik hartu. Kanpotik hartu, non erosi daiteke melatonine? Bakarrik farmazietan, bakarrik. Baina, apurtxu bete, garriz, torpetxuek, zeiten gara, bedarrakin, edo parafarmazia batetik, edo interneten, edo nunun galdetu, eta zozer probeu, edo zozer ibili, edo eunek esan dozte, purrutxu beterreta, listo, aregaz ja, enge dekotela, eta ja, lasterren gotela, hori insondiz hori, kendu ingoiatela. Ez da egize, ez da egize. Eta horre produktu guztize be, ez diez benetakoak. Ze kopuru gitxi dekie, hori melatonina agertzeko gere gorputzien, eta insomnio hori desagertzeko. Sofagun aurretik, seguru nago behasek galdera batzuk bauzke bela. Galdetu nahi zut? Zuk zen mauz itezulo? Ba, nik ederto. Ederto. Da, kontatuko dizu segaitxik. Nik gabekoa naiz, gabeko lana dut, eta biharamonean, ze paseten da, etxe ederra dukatela. Etxe ederra dukezula? Nik etxe ederra daukat, eta ez daukat alboko inor, etxe bakarra, etxe lasaia, zaratarik ez dara entzuten, eta hori oso importante da. Orduen, edo hiri baten loitea, edo herri txiki baten loitea, oso diferentea da, faktore gogorra da hori. Orduen, turnoka basabiz, edo jakin behar dozune da, gero, zeure bizitza, da zeure lana, zelakoak gure dozu zen. Zeuk aukeratu, zeure lana, zeuk aukeratu, zeure bizitza. Da zeure bizitzaren hostit, osasuna dator. Zeu gure dozu osasuna, ala, ez dozu gure osasuna, zu pentsau. Oso ondo nire, eskerrik asko komentatortzeatik. Nehetza bintzen masterclass bat izeten nahi da, eta seguru nahoin sofakuke ala biziko bela. Orduan, zeiruitzen bertan bukatze bat deuel. Ederto? Bazen ba. Postenaz. Etorri. Apainikotan erea. Haupa, zatozte, eseri lasai. Benetan interesgarri izan da, Oso, gu adi egon gara. Bai. Oso adi, bai. Postenaz. Bai, eta gu bagenituen beste galdera batzuk, aipatu dituzue, kafea eta bar, baina kirola, zen ere, askotan esaten da esate baterako, kirola egiteak agian nekatu edo egiten gaituela, eta orduan erresago egingo dugulalo. Hori horrela da? Al revés. Kirola gogorra egite badugu, zer lortzen dugu azkenien, geure bizotzabe, eta upadaka dabil, eta hori lasaitzie, geure kortizola beti gora dabil, eta hori lasaitzie oso gatsa da. Orduan, ohera joan baino lehenago egin behar dugu kirola, ez da? 4 ordu harinago, hobeto, da 2 ordu ja eskaz gabiz. Ara, begira. Eta mito bat da lo egiteko jatxisa, porroak erretzea, alkola, edatea, ondoren lo beto egiten dela? Ez, alkolagaz lehenengo bai, azten gara, laster lokartzen gara. Baina gero, esnatzie be, ez da lo zuzena, ez da kalitatezko lue, orduen, esnatuko gara 4 biderrez gabe horretan alkola eran badugu. Porruen kasuan, marihuanan kasuan, hatxisen kasuan, hor, gertatzen dana, bai, bajatzen apurtxuet lasaitu eta apaldu egiten dugu pertsoniek. Baina, bilamoneko ondorizuek zeintzu dire? Zeintzu dire ondorizuek? Azkenien pertsonalitate guztize aldatu liteke horrek produktuak, edo bai tabakoa, bai porroak, erreta, ze azkenien da otxura bat. Zertarako hartu behar daben pertsona horrek porro hori. Lasaitzeko da, neu lasaitzeko, ala da sozialki bakarrik. Orduen, sozialki beste gauza bada, ze beste ordu batzuetan hartzen dugu, baina apaltzeko egunero egiten badugu, porro bat erre, azkenien, tetraidokanabidol sartzen dugu gorputzean, bakutxa jakin behar dugu, zer gure da ben, lehen esan duten, osasuna edo osasuna galdu. Bakutxak benzutu behar dugu. Zuk aipatu duzu gaueko lana duzula eta jende asko dago, ez da gaueko lana duena edo turnoka egiten duena lana? Aste betean gauez, urrengo astean goizez, urrengo astean arratsaldez, horiei
Ze aholku emango diego? Lehenengo jakin behar da bena zelako ritmo zirkadianoa deukoan pertsona horrek. Berak jakin behar deu noiz moldatzen dan ondo beran lanean. Gero handik aukeratu behar deu ia goizekoa bada, arratzaldekoa da, ia horrek 3 turnok albadeuz beran gorputzek soporteu. 3 turnota bagabiz, gaur armozue jaten dugu goizeko 5etan, gero jaten dugu arratzaldeko 4etan, gero gabeko turnora badeukogu afaldu behar dugu arratzaldeko 8etan, azkenin daukagu, geure gorputzari diotzagu. Bueno, loin bizu, oin janen bizu, nizte izerren bizu. Gauz, beti presiño bategaz, eta presiño hori buruen dau. Eta oso larriz da, eta jakin barik zein dan zure ritmo oso gatsa da hori. Eta hor, elikadura ere sartzen da, noski, zu goizeko 7etan sartzen bazara hobera, ordu batean esnatu, eta babarrun platerka bat jartzen badizute aurrean bazkaltzeko gainuntzeko egin batera, nor jaten du, ezta? Ni ez naiz kapaz. Nik turno bi daukataz. Nire bizitza, esan behar dut, nire bizitza oso hori lasaia dela, nik egiten dut 7 egun lan eta 7 egun normaltasunez bizi. Hori beste aukera bada. Nei, galdera bat akordauzat, gaur San Valentin izen da. Luen asko afektatzeu bakarrik edo beste pertsona batekin loitiek? Bai, beste pertsona batekin loitiek salbabidas bat da. Salbabidas bat da? Salbabidas bat da. Romantiko, edo. Maialen, zergatik egin duzu lako jauzia sofatik? Salbabidas, bai, eta esplikatu gure dut. Hau oso importanti da. Gure bezeroak etorten direnean, normalien etorten dira lagunduta. Eta galdetzen jakie bezeroeri, entrevista batek itxin jakie, testak eta galdetzen jakie bakarrik bizi dizen, edo nogaz egiten da ben lo. Baliteke pareja bat eukitea, baina beste gela baten, zurrumurru asko dauelako, beste gela baten egitea. Orduen, beti badago txibat hori, guri esan da aldozku, eske arnaz bari geratzen da, adibidez, edo hainkak mobitzen dauz, edo eskuek altzeten dauz. Orduen, ez tekogu alarma hori, eta alarma hori barik, nok begiratu eta nok galdetu non. Zaintzailea da zuen kasuan, informazioa da. Informazioa da, eta informazioari oso ona da guretzat. Jakiteko nondi nora jo. Orduan salbabidasa da batentzat, ez da, bestea pixkat. Baina, bai, horregaitik galdetzen dugu. Zugaz egiten dulo, ez ni beste gela baten egiten dulo, eske egiten du, eske ez da imposible, eske hori ez da ezin deke aguanteo. Nire oain, galdera oain okurritu zaitez, gure etxen badago itura txikiak gehien bat egiten du espasmo, zer dira berez espasmo horiek? Espasmoak. Baliteke espasmoak izetie apneak, bebai izen eitzeke, deitzen dutzagu, síndrome de piernas inquietas, baliteke, hori paseten da neskatan, asko, burdine, ferritina, anemiarekin, baina da ferropenia. Osa, ez da anemia, da ferropenia da. Orduen, baliteke pertsona horrek, burdin hori, kopuru hori gitxi badeukate, asko mobitzen dabe zainkak. Eta batez bera, itxen dabe, mobidu hainkak, baina, mobidu, holan, karizi bat emoduen. Apneatan normalen izaten da, bultzadak. Eskuek altzeu, eta hainkak bebai altzeu. Bultzadak izaten diez, eta hori be importanti da, ze tratamentu bat behar deu. Lehenengo jakin, ze gertatzen jakoan, gero grabatu egiten da, eta alan ikusten da. Aizu Nerea, bukatzeko, lo hobeto egin dezagun aholku orokor batzuk emango dizkiguzu, zer egin behar dugu? Bai. Lehenengo norberaren gorputzari kargu hartu. Lehenengo goza. Bigarrena, arazoren bat badekot, edo kezka bat badekot, galdetu. Hirugarrena, izen ditzeke, oea loiteko da. Logurarik espadukazu, oetik urten. Bai? Kafea, utxi, jakin lehenengo, ia kalte,
egiten badozku, eta utzi, pentsat 6 ordu, esan dugu zenak, bai? Jakin janaria ere, janari potoloak, afari potoloak, ez egin, pentsat 2-3 ordu digestioa egiteko, bale? Garrantzia emon gauez altzeten bagara txiseiten 2-3 biderrez, garrantzia duka. Garrantzia dauka buruko mina badaukagu, orduen aholkue da buruko minagaz altzete mazara, hori bekontutan hartu, ikusi behar da, aginek aztete mazte, badoguz? Baita ere, ze luen arazuen bat dago. Horrek, iretzat oso importantia diez. Ba, Nerea Zabala, mila esker. Asko ikasi dugu, eta oso interesgarria iritu zaigu. Beraz, mila esker etortzearen. Eskerrik asko honetan. Zueri gobitatzearen. Eta zoi ere bai eskerrik asko honetan, Hori da. Urrengo aste arte. Gaur iluntzean 10:00 Elbira Zipitria Euskal Pedagogiaren aitzindariari eskinitako dokumentala ikusi ahal izango da. ETV baten Elbira, bere gertukoek nolakoa zen kontatuko digute ETV baten iluntzeko 10:00 Gaur, Elbira. Eta horixe da, gaurko aholkoa. Eta gaur otsailak 14, San Valentin maitasunaren eguna, eta nor bidaliko genuen bideo poli bat egitera, gure maite mindua, ez da, gure Gontzaldo Ronsoro. Gaur otsailak 14 San Valentin egun ospatzen da, maitasunaren egun ospatzen da, eta ikusten dugu bihotza mugimenduan dagoela, ez dakit kaleko jendeak ere horrela izango duen bihotza. Bueno, guk kaletuko dugu. Voy a ir directa a ti, voy a mirarte a los ojos, no te voy a mentir. Y como los niños chicos te pediré salir, esperando un sí, esperando un yes. Ya que me encantas tanto, si me miras. Maite minuta zaude? Bai, esango nuke. Norekin? Bueno, nere bikotakin. Ez. Zoin ez. Eta inoiz egon zara? Bai, egon naiz. Gutxi gora bera. Gutxi gora bera zer da? Orain dela gutxi utzi dudalako nire bikotarekin. Zer da maitasuna? Oso gauz komplexue, hola, definitzeko hitz baten oso komplexua. Zaila esatea. Maitasuna egun batetik bestera bukatzen da? Ez da bukatzen, jarraitzen du noski. Eta opariak bakarrik gaur egin behar dira, edo urteko beste egunetan bebai? Nik uste dut beti egin behar direla, pizteko bizka bat maitasuna. Lotxa ematen digu maite minduta gaudela aitortzeak? Niri ez. Jendari agian bai. Zergaitik? Ba, ez daki. Ekarriotaz bihotz batzuk, eta eskatuko etzuet bertan idaztea hitz bat maite duzuen pertsona horri zuzenduta. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air. Zer bilatzea zuen? Eskerrik asko eta besarka da. Zergaitik hitz hauek? Norbait bate maite duzunean, eskerrik asko esaten diozulako eta besarkak ematen diozulako. Nik admirazioa, ze uste dut maitasune sentitzuten pertsona horiekiko sentitzutela admirazio edo mirespen puntu hori, ziten dutenarekiko edo nola sentitzen duten edo... Betirako idatzi dut, ze uste dut maitatzen dugun pertsona guztiak betirako izango ditugula gurekin, gure bizitzaren parte diren, ala ez. Eskerrik asko eta pertsona bati baino gehiago zuzenduta. Azkenen nire bizitzako parte izateagatik eta hoixe, eskerrik asko hitz baten. Argi geratu jaku, maitasuna beti sentimendu polit bat izango dela eta ez garela inoiz lotxatu behar norbait maitatzeagatik. Eta Xabier eta Maialen orain zuen txanda da eta horregaitik platoan horrelako bi bihotz gorredodaz zuek bebai parte hartzeko bilatu eta idatzi Maialenek Xabierri eta Xabierrek Maialeni. Ara, zubatzen egin zerbait? Non daude? Zubatzen egin zerbait? Ez daki? Nik ez. Bilatu behar ditugu? Ala, jolaz behar prestatu digute, Xabi. Hemen daude. Ahora daude? Hemen dago bat. Oso ondo eskuta dut ez da? Hemen bestea, Xabi. Ea, hemen bestea, tori. Beraz biak zuretzat? Ez, elkarri idatzi behar diogu, Xabi. Bai. Oso ondo. Bai. Baina orain hasi ingo gara, ez da? Orain? Orain hasi, ez da? Hasi, luze idatzi behar duzu ba. Nik adakit zer esan. Bai. Baita, nik ez tokat idazte, honekin ezin da idatzi. Tori.
Bai. Ze sorpresa, hau ezenekien? Ze izan zara, oso originala, Xabi. Bai. Txone, luze xamarra da baino. Maiale, ze? Ez da begiratu behar. Bai, bueno. Horain erakutsi egin behar dugu? Ni hasiko naiz, originalak ez gara izan, ez da? Bueno. Ez, begira, nik jarri dut, onena zara, Xabi. Egia da. Lankiderik onena zara. Eskerrik asko, Maialen. Eta nik, eskerrik asko lagun bihotzeko. Hala, ze polita! Mila esker. Egia da. Emozionatu egintzera, Xabi. Bueno. Zora garri, begira, gaur San Valentin eguna, Otsailaren 14. Goazen orain otsailaren 24 bertan izango delako Euskal Zineetan Irati filmea, gure film haundia, eta guk biok ikusi dugu, eta benetan merezi dugu zuzendaria eta protagonista gonbidatu ditugu Paul Urkijo eta Edurne Azkarate. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Haupa, bikote, eskerrik asko etortzeagatik. Aizu, Paul, zer nekatu zaitu gehiago? Pelikula egiteak berak, ala ondorengo sari eta promoziorako tur luze honek? Bigarrengoak igual gehiago. Bai, ez da? Bai. Edurne, otsailaren 24 bertan da, prest zaude fanen tsunamia jasateko? Bueno, ez dut uste tsunamirik egongo denik, baina bai, badut gogoa jendeak pelikula ikusteko, hori bai, hori ziur. Bala izan dadila, hemen ditugu Irati pelikulako bi kide zoragarri, zuzendaria eta protagonista, Paul Urkijo eta Edurne Azkarate. Eskerrik asko etortzegatik, plazera handi batzuek hemen izatea. Biba Irati iragarkiak eta berehala gatoz. Arratsaldeon berriz ere hementxe gara eta ez gaude bakarrik. Aze hirukotea dugun hemen ondoan, Marta Elvira. Arratsaldeon. Aitor Manterola, Mikel Elizegi. Arratsaldeon. Kuadrilla, arratsaldeon. Bai. Ze gustora gauden hemen. Oso ondo, eta gu ere bai zuekin gaur Euskal gintzan, zinema gintzan egin den pelikularik haundienetakoa aurkeztera gatoz. Otsailaren 24an estreinatuko da zinema aretoetan Irati. Pelikula hemen dira gurekin zuzendaria eta protagonista. Biba Paul Urkijo eta biba Edurne Azkarate. Biba Irati! Pasa. Arratsaldeon, kuadrilla. Izugarri ondo, zinemarik buruz, pelikula bati buruz hitz egiteko beti ondo. Bueno, bikote mila esker etortzearren. Arratsaldeon. Paul, otsailaren 24a berehala dator? Ez dakit urduri zauden, ez zauden, gogo zauden? Ba, gogotxuz, ja bide luzea izan da, eta gogo askorekin pelikula jendearekin partekatzeko, ez? Horretarako egin dugu, eta festivaletan estreinatu genuenetik urrian, luze egin zait, ordan, ja gogotxu. Edurne, ikusmina handia sortu du pelikulak, etorriko denari aurre egiteko prest daude? Bai, nik uste dut, Paulek esan duen bezala ja urritik entrenamendu pixkate egin dudala nik nire kasuan, lehenengo pelikula izan da, eta, hartu dio dala pixkat temperatura orain artekoari, gerokoak, ikusiko dut, aber. Paul, pelikula epikoa da, fantasiatik badu, esan daiteke egitea bera hutsa abentura epiko bat izan dela? Bai, filme bat egitea beti da zaila, eta beti da komplexua, jende asko behar duzu, jende asko konbentzitu behar duzu buruan daukazun ideia hori egiarazteko, ez? Eta kasu honetan, bataiak egin behar izan ditugu, lokalizazio, ezinezko lokalizazio batzuetara junez, mendira, kobazulotara sartu, eta bar. Eta horretarako eduki behar izan dute ekipo epiko bat ere, ez? Gudari ekipo epiko bat orban bai izan daiteke izan dela. Bueno, hasieratik sorpresatxo batekin hasiko gara. Fuerte hasiko gara. Bai, fuerte hasiko gara. Zuek biak hemen zaudete, baina zarete bakarrak izan, noski? Esan duzun bezala, lantalde handia behar da, eta jende asko egon da zuekin lanean. Eta bat hortxe dugu, hola, kristal joka esango dugu, eta agurtu egingo dugu. Elena Uriz, arratsaldeon! Arratsaldeon! Elena, zu zara Irati filmeko... Potxolo! Arratsaldeon. Elena, zu zara Irati filmeko aktoreetako bat, Luxa, zara zu, hain zuzen ere, grabaketak ezagutu zenituen Paul eta Edurne edo aurretik ezagutzen zenituen? Bueno, Paul ezagutzen nuen lehenago bere emaztea ezagutu nuelako. Bere emaztea, bere laguna Nerea.
Eta nerearen bitartez, Paul. Eta ja, Paulekin egin nuenean lehenengo topaketa, Edurne ere. Eta erez geroztik, haiekin, bat eginez, aurrera. Eta zer moduzkoa izan da bereekin lan egitea? Zoragarria. Nik ezakitu baina beste rodaje batzuetan parte hartu dut, eta honetan sentitu naiz hain ondo, oraindik jarraitzen dudala esaten, rodaje horretan amor zegoela, leku guztietatik. Bueno, maitatua sentitu naiz, lagunen artean egon naiz, Pauletik hasita, Edurnerekin jarraituz, baina edozeinekin ze harremana politak. Paul, zuk zergatik aukeratu zenuen Elena Luxa izateko? Bueno, Luxaren pertsonaia oso berezia da. Da, esan daiteke pelikularen sorgina. Eta da, alde batetik oso zaharra dirudien pertsona bat, baina sekulako energia duena, ez? Luxaren pertsonaia gudari bada ere. Bere kreentziak defendatzen ditu, euskal mitologiaren kreentziak eta bal. Eta Helenak bazeuzkan ingrediente horiek, ez? Egin zuenean, castinga egin zuenean argi ikusi nuen. Eta pasada bat izan da, ze hor ikuste duzu, rodaje oso osaia izan da. Eta, bueno, Helena beti umore osonarekin, lokatxez beterik dena, eta bar, eta oso ondo pasa genuen, eta, bueno, oso eskertu nire dago. Elena, Pirineotako euskara zoragarri batean entzun zaitugu filmean. Asko kostatu zaizu testuak ikastea? Ez da dizut. Testua ikastea ez, baina nola esan behar nuen, bai. Porque, bueno, hor Gorka beste laguna izan dut, zuzentzen zuen gure ahoskera. Eta, karo, ni oitu nengoen esateko baina bihotza, eta bat batean esan behar nuen baina eta bihotza. Dena den, zailtasun handi manituen ere, Edurne farregin zazu, baina Edurnek ere laguntza handia eman zidan. Hor, oroitzen naiz otxagin, nola rodaje bukatu eta esan dizian, Elena, nahi baldin baduzu nire geratik pasa, eta ikasiko dugu pizka bat testu hori. Eta bera bihotxa, bihain. Eta guztia oso ondo esaten zuen, ni saiatzen nintzen kopiatzen ez zen erreza, baina, bueno, nire borroka izan zen. Elena, ze gainera zu Euskaldun berria zara, ez da? Bai, Euskaldun berria. 34 urterekin hasi nintzen, bueno, duela demorazko, orain oso zaharra naiz, urtea pasa dira. Bai, Euskaldun berria naiz. Edurne, nolakoa izan da, prozesu hori, berak esan du, asko lagundu diozula, elkarrekin lan hori aurrera ematean, nolakoa esperientzia izan da zuretzat? Bai, elkar lagundu dugu, Gorkarekin ere bai, Enekorekin ere bai, eta gogoratzen naiz Elena kontatzen duen bezala, Otsagin bizi ginela etxe berdinean, eta etxeko lanak egiten genituela elkarrekin. Eta bai, denok lagundu dugu elkar. Gainera, nabarmentzekoa da, Helenak daukan sasoia. Igual zeukan egun bat libre eta egiten zituen 20 kilometro oinezka. Iritsi naiz ermita batera eta onjotara joan naiz, eta gero pentsatu dut. Igual oinez jarraitzen badut iritsiko naiz eskarozera, eta Helenaren sasoia nahiko nukenik niretzako. Pentsatzen dut gaina horrelako pelikula baten, Helenak esaten du bezala gozuk, fizikoki ongi on bar dela, ez? Gorra dela horrelako pelikula bat grabatzea. Bai, esaten omen duten nire pelikuletan beti gaineroak izaten diala, beti da burrukak eta monstruak eta... Fizikoki ongi on bar da, Crossfitera joan behar da lehenago eta gero Paulekin grabatu. Eta egia da, nire pertsonaiak beti daudela korrikan borrokatzen eta bar, eta argi neukan, adibidez Edurneren kasuan, iratik behar zuela izan, fizikoki aktoresa oso potente bat, eta eske pelikula guztian dabili korrikan, hemendik gara, eta oso ondo onda. Elena, zuk esan diguzu, direla zuzendari batzuk, beraien segurtasun falta eta tentsioa langilei transmititzen dienak, baina Paulek ez duela hori egiten. Zer esan nahi duzu horrekin? Paulen gana aurkitu nuena izan zen lagun bat, lasaia,
xumea, polita, humila, oso ongi transmititzen zuen zer nahi zuen. Ni beranegan ikusten nuena bazen euskal mitologiaren sutsua zela. Tematia lortu nahi zuena, horren atxetikan joaten zela, baina gero beste aldetik aktorekin tratatzen zen lagun bat, ez zuen transmititzen urduritasuna, nahiz eta barrutikan urdurik egon, ni segura nago, zenbait egunetan egon zela oso urdurik, baina ez zuen transmititzen. Are gehiago, nik ezakitea guraldi txarra zela eta hotza, edo egun batean euripean edo euri falsoaren pean egin genuenean, gero oso polita izan zen nola gure gana tortzen zen, zer modu zulena, ondo zaude, hotza pasatu zaizu, hori, niretzat izan zen superpolita. Bueno, eta horrela lanera joatak ere guztu emango du noski. Elena Uriz, besarkada hundi bat, irati pelikulako Luxa, eskerrik asko gurekin izateagatik, Ongi izan. Ondo bizi. Bueno, ez horregatik, aio potxolos. Agur. Agur. Besarkatu nahi zaituzte. Gure Elena hundia, ez da? Esan dugu, ez da, pelikula epikoa dela, baina egite hutsa, ez da? Egitea bera ere, lan hori bera ere, nahiko epikoa izan da, Bai, nik askotan pentsatu dela, izan dela pixka takto suizida bat. Bai, jende askok esan dit, nola bururatzen zaizu hori egitea, ez? Hori ezinezkoa da, hori hemen ezinezkoa da egitea. Eta ni benda bat begietan jarri eta bihotzetik eta arraietatik atera zaidana jarraitu dut. Baize, Paul. Eta, bueno, zulo, ez dakit, amildegi batetik bota. Gidoilari esarri esaten omen zaie, gauzatu daitezken gidoiak idazteko. Zuke ez duz hori egiten. Bueno, gauzatu egin dugu. Bai, egia da. Bueno, azkenan pixat nire lana hori da, ez? Dauzkagun limitazioak, eta gainera nire bilakaera hola izan da beti, nola nik beti fantastikoa egin dudan, nire laburmetraetatik hasita, beti limitazioetatik hartzen dut parte, ez? Hortik, hor hasten naiz da, zer egin dezaket? Hau egin dezaket, nola egin dezaket? Eta ze baliabideak neurtu, irtenbide artistiko batzuk bilatu, hori egiten lortu alizateko, ez? Orduan, kasu honetan, ni argi neukan egin zitekeela. Alde batetik, pelikula delako ia dena espazio naturaletan grabatuta, ez? Orduan, ja badaukagu plato ikaragarri bat. Eta Euskal Herrian argitu duzu paradisua hori egiteko? Bai. Noski, satana da Euskal Herria. Edo, inkluso, Nafarroako erresuma zaharreko leku batzutara llegatu joan gara, adibidez, Loarreko gaztelura joan gara, eta Hueskan dago, baina hori gaztelu Nafarra zen, antxo nagusia hirugarrenaren gaztelu bat. Eta, bueno, Piniotan grabatu dugu, Araba, Bizkaian, Kobazulotan, Basoetan, eta bar, eta, bueno, hor daude parajeak ikusiko dituzu, eta hori da, ere, euskal naturari amodiozko kanta bat, ez? Mitologia dagolako guztiz errotuta natura horretan. Edurne, zure zinemako lehen papela hundia, izan da irati, nola sentitu zarazu horrelako errodaje baten erdigune horretan? Ongi, ja, pixkat pasa zait, baina pentsatzen dute hasieran urduriago nengoela, baina erronkari eusteko oso gogotsu, gero ere asko lagundu dit oso babestua sentitu naizela, eta ere bai iratiren papera egiterakoan, hainbeste presentzia handia eukitzerakoan errodajean, ere bai bazoaz familia sortzen, lanbidea ulertzen, bertan manejatzen diren denborak eta eukinuen ohitzeko denbora, eta aukera ekipoak asko babestu ninduelako. Eta paper magikoa daukazu gainea, ez? Bai. Irudi batzuk ikusitu eta antza dauka, ez? Bai, oso pozik nago pertsonaiarekin eta Paulekin super eskertua. Zu gainera gehiena antzerki egin duzu. Bai. Istun diferentzi izango da antzerki batetik filme horrelako batea pasatzea, pentsatzen dut, edo? Egia da lenguai ezberdina direla, eta asko gustatu zait ere bai aldaketa hori, baina badaude ere bai zubiak. Orduan, baliatu ahal izan ditut gauza asko, eta eskerrak lan egin dudala antzerkian aurretik, zeren hartu ditut laguntzen du, Bai, laguntzen du, baina egia da lenguaia bera ikasi behar izan dudala, klaro, beste bat da.
Edurne, aktore batzuk oso metodikoak izaten dira. Zuk nola prestatu duzu Iratiren personaia zibilizara? Korrika alde batetik bestera, basuan gora eta bera? Barruan sartzeko? Bueno, egia da, disiplina fisikoa hartzeko gimnasiora joan nintzela. Asko gustatzen zaidalako eta hobea naiz gauza fisikoak egiten, igual aulki batean eseri eta testoa ikastea baino. Baina, bueno, prestatut pertsonaia aldez aurretik sekula bere gainetik jarri gabe eta galdera asko egiten hortik ere ariak aterako direlako, ez, pertsonaia sortzeko. Adibidez, galdetuz, zer da, galdera potoloak, ez? Zer da zoriontasuna Iratirentzat? Zer da justizia Iratirentzat? Zer da, eta horrela, pixka batera zerebralago batetik ere bai, ea bihotza ikutzea lortzen dudan. Eta gero hortik, ariak tiratzen zoaz, asko lagundu dit ere bai, Paulekin eta Nekorekin edukitako elkarrezketak, horre ere bai, sortzen da pertsonaia, eta gero arietatik tiratu ondoren, ja topatzen dituzunean leku fisikoak, adibidez, topatu nuenean, Iratiren begirada adibidez, ez hor habitatu nezaken leku bat, sartu eta irten halko nintzateken leku bat, hor ja ere bai lasaitu hartu nuen, zeren oso garrantzitsua da pertsonaiek nola begiratzen duten mundua, nola begiratzen dituzten beste pertsonak, beste izakiak, eta bueno, hortik zoaz gutxinaka kanpotik barrura murgiltzen, ez, pertsonaian. Otsailaren 24tik aurrera gure zinema aretoetara joan behar dugu Irati pelikula ikustera. Oraindik konbentzitu ez pasaituztegu ikusi trailerra Irati. Aitak egin beharra bete du, ointarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra, hitzeman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du Ibarte honi zaiteko. Neko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa. Haren gatik zenbaiteko oraino dituzte sinestu, elemene paganoak. Bada itzul osakon bat oianaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizun ere hilo basoak, Iratik. Norbaitek asken atxeman. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berez aipa. Azitxure erra. Horrelako bataiak borrokak grabatzen ez da bat erraxe izango, Paul. Bueno, ni asko gozatzen dut horrekin. Gozatu baina erraxe ez da izango. Bueno, ez dakit, niri natural ateratzen zait. Koreografiak eta idazten ditut ere, eta pilat gozatzen dut horrekin. Hombre, esan beharra dago, Paul agertzen dela pelikulan. Bai? Zeren grabatu zituen, nola egoten diren traje batzuk mugimenduak transkribatzeko bezala. Kaptura. Eta Paulek egin zituen batzuk, gero txertatzeko bataiaren atzeko aldean, klaro. Eta agertzen da. A ber, ez da bera aurpegiarekin agertuko, baina... Aizu, Paul, eta konparazio ondio alda esaten den bezala me he venido arriba. El Señor de los Anillos, Juego de Tronos, Gagi. Edo gehiagi... Bueno, genero berdinekoak dira, ez? Baina gure erara eginda, ez dakit. Urrengo izangoa pelikula erromantiko bat, asko zer izangoa dana. Komedia erromantiko bat, Hau ere erromantikoa. Zuk erosten duzu, ez? Konparak eta hori erosten duzu, bai. Bai, ongi do. Eta pila bat euskal aktore ikusi ditugu bertan. Paul, Edurne, euskal aktoreek horrelako aktoreak behar dituzue? Horrelako papelak? Noski, bai. Opari bat da, gainera horrelako pelikulak egiteko aukera gehiagirik ez da egoten.
Eta generoa izugarria da. Bai, lokatzetan, odoletan eta mendietan ibiltzeko aukera gehiagirik ez dugu izaten. Eta oso polita da nola hainbeste pertsonaia behar zuen pelikula batean batu gaitezken hainbeste euskal aktore eta gainera tematzen garen ere bai ez dakit irrigorre bat eukitzen euskal mundu mitologi horri, euskara berari eta lantzen dugun horrekin guztiarekin, ez dela gauza bat oso intimoa edo pare batetik abiatuta, baizik eta batu ditugula edo Paulek batu dituela euskal aktore pila bat eta deno gaude oso eskertuak. Edurne, Paulen papera zuzendariarena da, baina psikologoarena ere bai. Ezaguarri horiek ere esan behar dituzte, ez da? Coaching. Bai, ez? Bai. Motivazioa... Elenak esan du maitasuna, zaintzen jendea, dena da, ez da? Ez que hori bada zuzendariaren dena baita, ez? Batzuk igual ez egiten, baina... Bai, niretzako bada, ni oso konstiente naiz horretaz, rodajean. Azkenan, nik badakit askotan ekipoari gehiago eskatu behar dio dela igual, eta egoera oso latzetan, blokatzarekin, hotzarekin, mendian, jendean ekatuta eta bar, eta askotan, soka asko tensatu egin behar da. Horretarako jendea ondo tratatu behar duzu, eta kidetasun bat sortu behar da, denok aurrera egiteko, olako gesta bat aurrera eramateko, ez? Orduan, importantea da, hori, familia pixkat sortzea. Naturalki agertzen da, ateratzen da, ez da gauza bat nik bilatzen dudana, baizik eta naturalki ateratzen dena. Eta batez ere, hainbeste aktore balima daude inguruan, ez da? Neko Sagardoi, Ramon Agirre, Itziar Ituño, Lehen Nauriz eta beste hainbat, beraiek ere badukate zerbait esateko. Ea zer dioten? Ea. Bai, konfiantza handia daukat pelikula honengan eta pozik eta zuek ikusteko gogoz. Benetan uste du dela gauza bat harrigarria izango dana. Hizkuntzari dagokionez ere sekulako lana egin dago, Gorka Lazkanok egiten du hori, errementarirekin ere gauza bera intzun, olako asmatuzun ustez, balizko araban egiten zen euskera, eta olako izango zen, baina oso polita da. Nolako fraidea zara pelikula honetan? Bueno, fraidea baino gehiago ere bada, da pixkat saietzen dena baretzen, eta dena pixkat badu izaera politiko antolatzaile zer badu, bai. Eta orain baino, ia 15 kilo gehiago nituen. Ibili nintzen hor jan eta kirola egin, eta, hombre, neko aritza izateko... Jarri berri izan zenuen, indartxu, ez da? Apur bat, bai. Mari, bero beagorik, ez dakit barriro tokatuko zaidan. Kobazuloan, Pozalaguan grabatu genuen, eta lekuak ematen dizun... Bai, magia badu. Eta ganera, gure jainkosa eta gure sustraian anbotoko damea. Niretzako izan zen oso polita oso berezia. Eski, Paul, denbora asko daramagu pelikula honi buruzizketan. Jendea zai dago. Jendea zai dago. Otsailaren 24 berehala iritsiko da. Segituan. Bueno, orain egingo dugu martistak. Baditugulako beste artista batzuk. Orain arazoak datoz. Ara, kuidau. Zenbat urte behar ditugu irati ikusteko. Sailkapena egiten da. Nik lagun batzuk ditut, eta hoiek joan nahi dute zinemara. Orduan, 7-12 urtekin jun daiteke irati filma ikustea, Igual odola gehiagin ikusiko dute. Nola, goze kategoria. 14. Eta zein goden niko bai. A ber, gurasoekin sartzen badira, Nik esango dut baietz. Bai, ez da. Bakoitzak egin dezala nahi duena. Zinemara joan nahi dute, eta nik uste berain katu naizela. Arduradun batekin badoaz, Beira, ze arduradun. Ikusten, 10 aurrera, 10 da, pixka. Geixen hasia ize, Paul, 10. Jarrita dagoena, baina diot niretzako... Hori da. Txikitan Freddy Kruegeren pelikulak ikusten dituen, eta horrela atera da. Orduan lasai hau geratu naiz. Gainera, aktore onak dira. Zuei buruz hitz egin dute, pelikulari buruz, zinemari buruz, munduari, bizitzari buruz. Salvatore Michelena ikastolan ibili gara, zarautzen, eta hoxe kontatu digute. Jene.
kolora, pa! Use dotore. Ondo jarri dana txukun benga telebistan agertzeko, Jarri dotore. Telebistan ateako. Claro! Zeri buruz zin behar dugu? Janarian buruz. Irati. Basoa! Basoa. Trapai dizut. Egingo izuto. Etxian buruz. Irati. Zine. Ia. Zine. Gustatzen zaizue? Bai, bai. Asko? Bai. Superasko. Superasko, mega asko? Bai. Eta zinera juteko zera ematen dezue? Palomitak, txutxiak, elaua. Elaua ez. Benetan? Ni behin jundan hon. Txutxia janda, iru, txikitan. Txikitan. Zenbat urtekin? Ute tiru. Txupatzuzak. Gominolak. Josuz, baina merendola itete zuekala, oze? Badakizue gure gaurko gonbidatuek zinea egiten dutela, ez? Zue pelikula bat egitea gustatuko litzaizueke? Bai. Ze pelikula egingo zenukete? Bella Durmiente. Osa, printzesari ze pasatzen zaio? Malefikan zorgin horrek jartzeio pintxeatzeko hori pum, eta hola lo hartzeu. Zombianak! Zombianak ez? Beldura ematen diate. Egun baten ekotxe, no? Hola. Sesino. Sesino? Bai. Zer da sesino? Asesino. Sesino, no. Sesino, no. Eta gero amez gaiztak eukiteitu baina amatxora juten naiz. Mira, ze trampa iten dezun. Porque nire olla ez da komodo komuna, eta amatxora super komodoa da. Gaur aurkezten ari dira Irati filma. Zein da Irati filma? Hau? Ez. Hau zein da? Ez da. Eskat beldurra maten. Ez. Bigarrena? Ez. Pitufua bakarri daudelako. Orduan hau ez. Hori bai. Hala? Irati filma. Bai? Irati filma. Ez que irakurri indet. Hala? Zertako ikasten dezu hain azkar irakurtzen. Datorren urtean, eta ze itxura dauka, ze kontatuko digute hemen? Gaiztua. Hau gaiztua. Emateu hau uretatik etorri ala. Bale, uretatik agian marrazo bada. Edo sirena bat. Hoi da. Eta Edurne, ze itxura dauka? Poterea dauzka? Emateu bai ez badau, serio. Pretzaltzaudete pelikula bat egitekoen. Bai! Ze esan nahi dezue? Zuzendaria, aktorea, kamara... Zuzendaria. Kamara. Guazen, venga. Ongi etorri. Irati pelikula da. Ze moz? Efektu espezialak oso onak. Bai, oso onak. Pitxatuta godez, Bai, guztiz, kontratatak. Nik ondo egiten duelako. Galdera bat daukagu zuentzako. Ze beti prestatzen dugu galdera bat, hola? Galdera bat ez, galdera zailena. Zailena, gehienetan zailena izatena, baina ez da gure asmoa. Da beraien burutik ateatzen dana. Orduan, entzungo dugu. Prest? Bai. Prest egun berda, Bai. Tema. Hortxe. Lana bukatuta daukagu? Bai. Pentsatu dugu galdera? Bai. Adi, zuentzako data. Zein da zuen gautikan favoritua? De sirena. Zurea de sirena eta buena, auskalo. Estrenaldi guztitara agian eramango dute, beraien jertxeri guztokoena. Bakit. Bueno, esan agur. Eta erantzune. Aio. Marrezke bonerezako ia. Netzako esan dugu. Bai, mira.
Zein da zuen jertxerik gustokoena? Ni beti sudadera beltza, kremaierarekin. Beira, erantzuna hor dizenok. Orain ez da, eske hori da erabiltzen dut jertxe bakarra. Baina beti beltzez jantzita joan behar da mundu honetan. Ni bai. Bai, hori argituta. Edo zure kasuan? Nire jertxe favoritoa da, Boni Berren kontzertuan erosi nuen, XXL sudadera bat, da armairuan daukadan gauzarik erosuena eta asko erabiltzen dut. Beira, badakigu. Oso interesgarria, aldera, oso. Aldera polita eta erantzunak ere bai, Eskerrik asko, Marta. Eskerrik asko zuei. Donostian, Sitxesen, Malagan, alde guztietan harrera oso ona izan da. Horrek berak ere pelikula auspotzen du, Paul? Bai, noski. Azkenean hori izan zen pixkat gure lehenengo publikoarekin lehenengo kontaktua, eta Sitxesen ja itzela izan zen. Oso harrera polita izan zen, goizan euki genuen proiektzio bat prentsaretzako eta gero estrenaldia. Eta goza bat izan zen, beti esaten dut, baina eske jendeak zoriondu ezik eskertzen zuen, eskerrak ematen zizkidan. En plan, ze pelikula polita, bueno, eta gainera gero saria, saia proiektzioa berez saria izan zen, eta gero ikusi dugu beste festivaletan horrela izan dela, ordan. Bueno, horrek lasaitasun bat emate dizu, baina orain dator benetako movida, ez? Azkenean, pelikula da, publikoarentzako, zeni publiko moduan egiten dut zuzendaritza, egiten dut gustatuko litzaidakena ikustea, ez? Eta orain ikusiko dugu, jendeari gustatzen zaion benetan. Edurne txalo pila bat jaso dituzu, ez da? Sari eta txalo artean, baina gero distantzia motzean, zuk zer da jaso duzuna? Zer esan dizute zuri? Egia da ez dudala uste gauza txarrik niri iritsiko zaidanik. Hori da bestea. Euskaldunak oso txintxoa gara, ez da? Bai, gero, kanpoan egon ginenean pixkat promozionatzen eta jendeak, ezagutzen ez ninduen jendeak galdetzen zian, ea nire lehenengo pelikula zen eta ea nire hilea zen. Bi batera horiek ziren top. Bai, eta gero hemen Euskal Herrian batez ere Euskalari buruz hitz egiten digute, lokalizazio naturalei buruz, lehenu hitz egin degula, eta pixkat, ez dakit, interes zehatzagoak ditu jendeak, harreman zuzenagoa daukalako bai historiarekin, bai kokalekuekin, ez dakit, eta Euskarak berak ere Durangon gertatu zaigun bezala, solasaldi polita atera zen. Eta zure hilea alda? Eta nire hilea zen, bai. Hori argituta. Pelikulan berak esan duen bezala euskara zoragarria, baina jantziak, jantzitegiak, karakterizazioak ere zoragarriak dira, eta Mikel Elizegik eta Aitor Manterolak guzturai berezia egin behar diguztu. Bai, Happy Bank. Nik badakit irati pelikula jende asko mozorratzen dela, gaina jantzitegiko ardudaruan hortxa dago, leheno berarekin, honezta ez dakizue, zelana dakan, horrelako pelikula batean mozorroak egitea, arropak egitea gurire, bai. Asko kostatzen zaigu horrelako gauzak. Gustoko kalditu zuen mozorratzea. Izugarri. Inaukeriak iritsi dira, egun leku askotan, mozorratuko zeate? Bai. Bai, pentsatu duzu. Paul pentsatu bai, ez? Paul bai. Beltzez, baina bai. Paul daukagu promoa. Baina, azte buruan. Claro, lasai. Denatako denbora badago. Eguna bilatuko du, Edurne. Dugu promoa. Ni mozorratuko naiz, promo. Zertaz mozorratuko jaiz? Bueno, ni justo larun batean joango naiz festa batetara dagoela Gasteizen, dela Lovecraft Fest, eta ingo dugu White Dog tatu zentro batean. Eta, egon gara ekitaldi kultural pila, artea, kontzertuak eta bar, eta joango nahi segurazki Lovecraften monstro bat eta sola tentakulo askorekin. Zubetiko martxan. Baina, noiz prestatu duzu, hau? Dola gutxi egin dugu. Lo egin gabe. Zuk edurne pentsatu duzu zerbait berezia. Ez que niri beti arrapatzen nago inauteriak ezerprestatu gabe. Bueno, Joan naiteke traperos. Oso ongi dago. Bueno, gure gaurko erreportaia gaia zertaz dijo, Aitor, zer da? Zein da aurtengo mozorro izarra? Zein da aurtengo mozorro izarra? Ez dakit irati filmean aterako den, edo zure festa horretan egongo den, baino begira guk uste duguna zein izango den aurtengo mozorro izarra. Venga. Venga, Mikel, etorre da, oso goposa dela. Ez daki ba nik, Aitor, seguro altzaude ideia ona dela? Hau da, aurtengo mozorro fijo. Venga, banoa. Animatzen naiz, venga, animatu naiz, fuera. Shakiro eta Bizarrap, hau da, aurtengo mozorro izarra. Ez dakit horrela izango den, Aitor. Honena izango da,
kanpoan galdetzea. Ea jendeak zer esaten duen. Joango gara? Bai. Venga, ba. Bizarrap, Shakira, mozorroak, bai, agian izan dira. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening. Begira, Mikel, hau da jaiak denta. Bai? Hemen mozorro pila daude. Ze ongi. Eta hemengo jabeak gaina aguzinek izango dugu, zeinen autengo mozorroa. Falta sana. Aizu, Agustin, zemat urte daramazue zuek hemen mozorroak saltzen? 2005 hasi ginen, pentsa. 17, 18 urte. Auten zer moduz, zen da gehien salduren mozorroa? Aurten oso ondo goaz. Gehien bat oain bazken pelikula direla eta Mirkules eta hori. Hori modak izaten dira, ezta? Bai, modak, pelikula batek, beti igual markatzen du linea bat, edo, Spiderman, Spiderman. Eta mundu guziak Spiderman. Hasi zinetenean eta orain tendentzia gauzak asko aldatu aldira. Segun ez, beti daude batzuk oso direnak betikoak, ez? Direnak, piratak eta... Pirata, indioak, payasok... Tendentzia horiek beti horrengo dira. Gogoratzen duzu horrela bat bun izugarria izan duzuna, eta zu harrituta. Igual, kalamarren azkena. El juego del calamar, esaten duzu. Hori izan zen, oan dela urte pare bat. Modan jarri izan. Bueno, Agustin, placer bat izan da. Bueno, Aitor, muxo handi bat. Aio, Agustin, aio. Nos egito los aldean. Bai, guaitxe guaz. Aio. Zer izango da autengo mozorro izarra? Gurea. Cuidado, gurea. Aerobik, baina 80. hamarkadako. Ose polita. Ba, irulegiko eskua adibidez. Begira. Oso... Isabel. Erregina. Posible da? Kontenedori buruz. Kontenedori buruz? Mozorratzea oso ona da? Shakira Pique. Cuidao, edo Shakira Bizarrap. Zertaz mozorratzuko zatzea auten? Ni ganen de Punky. De Punky? Guaz de Barrakas. Bere. Hoxe, antzongo txando gorritzu nahi baita, eta hala. Kleopatra taz jantzeko gaurten. Kleopatra. Erromako Kleopatra. Egipcio. Vale, guai. De Minions. Oso polita de Minions. Que guai. Taxis. Zer behar du mozorro batek onda izateko? Sormena, bai. Tolosa guztin bakarra izatea. Ara? Nik uste dut, ondo pasatzea eta paperan ongi sartzea. Bai. Originalidadea. Etxean egina. Zein da mozorro txarra baten adibidea? Niretzako ez dana mozorrotuta etortzen. Oso ongi. Pirata. Zizu gustatzen. Bai, pirata. Edo militares. Pijaman juten dien hori. Bai, pijama hori oso erraxa da. Horregatik. Zuk asmatzen duzu nortzu garen? Lady Gaga eta rapero bateo. Bueno, bai. Ai, Shakira eta bestia. No está pa tipos como tú. Horrela bestuta. Begira, horrela Belén Esteban. Horrela Shakira. Ez duzu asmatu. Bira, hemen honak arri bar da poza. Momentu ona pasatzeko espiritua. Ze ona. Bronkaik ez. Ean bali nahi bedazu, ean baino burukin. Eta bortxaketak ez, mesedez. Ez. Bueno, Aitor. Azkenen ikusten duzu, hemen garrantzitsuna da, parranda botzea, ongi pasatzea, eta jende guztia mozorratzen da. Eta berdin da zertaz, ongi pasatzea, hoxe da importantena. Bai, alare. Hau da, fijo, autengo inoteetako mozorroa. Bai, Bizarrap eta Shakira. Ni ere zurekin nago, seguro. Pega! Aitor, ensaiatuko dugu? Venga. Y una loba como yo no está pa tipos como tú. Pa tipos como tú. Izan daiteke aurtengo mozorroa. Nola ikusten duzu, Paul, bai? Izan daiteke? Izan. Bizarrap guai, baina Shakirarena... Bueno, Shakira zen, aurpegi honekin Shakira egitea zaila da. Edurne, zaila da, baina bueno. Gorputza bai. Dantza ongi, Mugimendu hori. Dantza bai. Geugurina antza gehiago nata. Tenez que operar. Bai, operatu di Marcos, bai. Mila esker. Eskerrik asko, bikote. Bueno, Paul, otsailak 24, ez dakitzu zinemara joango zaren? Zuk ikusiko, bai? Joango zara? Bai. Bauzu estrenarria. Tradizio moduan, bai. Bueno, nire bigarren pelikula da, baina
baina bai joango naiz eta sarrera erosiko. Eta norekin? Norekin? Bueno, nire musukarekin, familiarekin, lagunekin. Zure ingurukoek ikusi dute pelikula? Bai, bueno, festivaletan eta etorri dira, eta aurrestrenotan, eta bai. Zure joango zara, Edurne? Bai, pentsatzen dut agian joan beharko naizela Vianara, dago nire herriaren ondoan, eta pentsatzen dut hor bertako familiak eta kuadrillak eta hori dela gertukoena. Eta, bai, bueno, nire gertukoenek gurasok eta horrela ikusi zuten Sitxesen horrek zirudien, nire bataio bat horri ziren, nire padrinoak eta nire guraso. Ondo babestute gongo zara. Aizu, Paula, eta kuriosidade, zu pelikula ikusita ondoren bukatu da, eta pentsatu alzu, hau mejoratu daiteke. Zerbait? Hori berti gertatzen da zuzendaritzen. John Fordek zioen pelikulak ez direla amaitzen, abandonatu egiten dira. Amigo, beti konpondu ezakezu zerbait moldatu, baina pelikulak dauka bere denbora, bere momentua, eta denbora horretan egin behar duzu, egoera horretan. Eta hori da pelikularen esentzia. Baina mejoratu daiteke, ez da? Ez. Gustora geratu zarete zalantzari gabe. Bueno, orain abandonatu egin behar zaituztegu. Beraz, abandonatu aurretik gogoraraziko dugu, otsailak 24 gure zinema aretoetan, Irati benetan pelikula zoragarria, pelikula haundia, EITBek lagundutako pelikula ere bada, Joan ez galdu aukera, zoragarria izango data. Eskerrik asko. Eskerrik asko, mila esker benetan. Mila esker. Eta gozatu hemendik aurrera. Eskerrik asko. Venga, gozen guztatzera. Xebi, zu joan gozara? Maialen, nik berriz ikusi nahi dut. Bai, ez da? Bai, nik ere ikusiko dut berriz. Bakizu, bururatu zait mozorro politi bat inauterietarako. Aritz Gamboa. Uste dut mozorrotu zirela. Aritz Gamboataz mozorrotu gaitezke. Uste dut mozorrotu zirela, Bilatziko nuke buzo bat, bi kremairekin, buzo berde bat, makil bat hartu eskuan, belarretako bat jarri, eta balio du, ez? Eutsi herriari eta lotu lurrari. Eta lotu lurrari. Aritz, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ikusentzule guzti hori. Hor ikusten eta entzuten ari gaituen baton batek egin zuen joan den urtean. Halako irudi batzuk iritsi zitzaizkea meintzat. Bueno, ez dakit. Agian originalagoak izan behar garaia urten, eta Aritz Gamboa joan den urteko gauza bezala utzi. Eta bueno, hala ere norbaitek nahi balin badu, gomendioren bat eman diezaioket ere, hemendik, Ze esango zenioke? Ze gomendatuko zenioke? Makila eskuan, hori beti. Gazta bat ondoan, hori beti. Eta eutsi herriari eta lotu lurrari, ez da gehiago behar. Gero belarritakoak edo... Bai, nik ikusten dut, bai. Nire gustatzen zait. Bai. Eta kuadrilla nahi izan ezkero, elementuak ere sartu daitezke, ez da? Ardiak, txakurrak. Horada gure Mahoma, sartu daitezke Angela, eta beste guztiak. Bueno, Aritz, bromak aparte utzita, zer erakutsuko diguzu gaur? Gaur erakutsiko dizuet larren fase ezberdinak. Hau da, larre bat ikusten dugunean, belardi bat ikusten dugu, askotan esan dugu gure animaliak elikatzeko bazkatokia dela. Baina bazkatokiak bere faseak ditu, bere momentuak ditu, eta horietaz arituko naiz gaurko bideoan. Ikusi zazue. Larre baten erabileraz ari garenean, bertan dagoen landareria elikagai bezala erabiltzeaz ari gara. Eta landareri hori bi motatan erabiltzen dugu. Batetik gure belarjaleekin, gure abereekin, etxabereekin, zuzenean jaten denean. Eta bestetik, badakizue, negua iristen denerako, barruan bildutako belarra behar dugula izan, eta hori larre horietatik ateratzen dela. Beraz, larrea ebaki, moztu eta gordetzeaz ari gara. Bi sistema horiek ingurune horren inpakto bat sortzen dute. Eta inpaktu horri begira jarri behar gara, larrearen beharrak behar bezala asetzen ditugula bermatzeko. Ardiek, behorrek, behiek, alegia erabiltzen dugun edozein abereek bertan eukiko duten lehenbiziko inpaktua izango da, bere apatxekin, bere kaskoekin zapaltzearena. Horren ondorioz, konpaktazio bat ematen da lurzoru horretan. Eta konpaktazio horren ondorioz, oxigenazio falta. Bestetik, animalia hauek bertan dagoen landareria jan egiten dute, eta horrela landareria horrek
hazteko behar dituen elikagaiak lurretik xurgatu egingo ditu eta lurrean dauden elikagai horiek agortzen joango dira. Bestetik, belarra mozten balin badugu, mozten den bitartean ez dugu ongarritze natural bat egiten. Belarrau jana izango den tokian ongarrituko da, alegia larre horretatik kanpo. Eta azken eragin bat oso garrantzitsua dena. Gainera, gure animaliak larre horretan etengabe egotearen ondorioz, bertan bizkarroia hazkuntza bat eman daiteke. Alegia, gero gure animalien xabelean edo organismoan eragin kaltegarria eduki ditzaketen organismoak. Aipatutako guztiaren ondorioz, oxigenazio falta emango da. Lurrean dauden elikagaiak galtzen joango dira. Eta gainera, bizkarroia hazkuntza bat emango da. Kudeak eta zari bagara, hain zuzen ere bada, bertan gertatu daitezkeen eragin hoiek ekiditeaz. Horretarako, ongarritzeak itzelezko garrantzia edukiko du. Alegia lurrari berriro ere itzuli beharko zaio kendu egin zaiona. Gainera, oxigenazio egoki bat eman beharko diogu lurrazalari. Horrela, aireztatzeko sistemak baliatu ditzakegu. Eta gainera, atsedena eman beharko diogu lurrazalari. Atseden horren ondorioz, bertan egon daitezken bizkarroiak ekidingo ditugu. Hauen ugaltze etengabea moztu egingo dugu. Horrela, larrea aberastu egingo da. Lan horiek eginda, zikloa aberastu besterik ez dugu egiten. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurera da, gaitzulera denona. Larreak ziklo natural, iraunkor batean kokatu behar ditugu gure kudeak eta estrategia erabakitzen dugunean. Eta horretarako ezinbestekoa izango da, hauen oxigenazioa, hauen ongarritzea eta hauen atsedena. Horrela, ziklo etengabe bat edukiko dugu, gure etxaldearen hobe beharrez. Aritz, larrez eta zikloez ari zinela eta atsedenaz ari zinela, bururatu zait, aurten elurra etorri da, elurra egin du, baina egia da, momentu honetan nahiko epel daukagula eguraldia, nahiko atseden izan dute larrek? Bai, oraindik ari dira, atsedena edukitzen bereziki mendiko larreak. Bai, gauza bat da, hemen sakanetako edo aranetako beko larreak, horiek orain aktiboagoak izaten dira, baina mendiko larrek itzelezko atsedena hartzen dute. Gainera pentsatu 1000 metroren bueltan dabiltzan mendietan oraindik elurra badagoela, eta elurra, ez dagoenean izotzak ere bere eragina badauka. Eta horren ondorioz, adibidez, bizkarroiek itzelezko sufrimentu edukitzen dute, horren ondorioz saneatu egiten dira mendi horiek. Pentsatu behar dugu gainera, mendi horiek aberez ustuta daudela eremu gehienetan eta hala eskatzen balin bada, ez? Alegia atsedenean daude. Gero bestetik, hemen behan dauzkagun larre asko ere, ja atsedenean daude. Bere belar guztiak eman ditu eta itxia gelditu dira, ganadua ez da sartzen eta utzi egin dira bazter batean. Baina esan duzun bezala, momentu honetan epela badator, eguna luzatzen hasi zaigu, eta badator larrei atseden hori ematetik larreak elikatzera pasatzea. Beraz, orain hasiko dira eta ikusiko ditugu gure herri bazterretan ongarritzeak. Ongarritzeak oso garrantzitsuak izango dira, hain zuzen ere, martxoa, otsaila bukaera, martxoan ja belarrak hazten hasteko, eta apirilean lehenbiziko mozketa bat emateko aukera ematen digu, baino behintzat, martxoan bertan ja, gure abereekin, gure ardiekin adibidez, larre horietan bazkan aritzea nahiko genuke. Atsedena neguan izaten da, eta udaberrian, ja, badakizue, hozka bidez elikatuko ditugu larre horiek. Ari, ze giro daukazue orain ikuluan? Ikulua zer dago lasai? Bueno, lasai, hemen harrapatu nauzue, sala bustitzen, justo ardiak jetzi baino lehenago, dena oso ongi bustitzen dugu, gero sartzen duten kaka hori asko zerrexago garbitzeko, ze behin jetzita beti, hola, hola gelditu behar da. Ikusten duzue? Bai, horixe, garbi. Garbi behar du, inguruneak. Hori da.
Higienea ere oso importantea delako. Bariz Gamboa, lanean utziko zaitugu, badukazu eta orain zer egina, esne pixka bat atera beharko duzu hor nonbaitetik. Eskerrik asko eta bihar berriz izango gara zurekin, eta zuekin ere gustu handiz izango gara bihar lehenbiziko orduan Maitane Ormazabal gure bidelaguna hemen izango dugu, izan vitamina. Bihar musikari buruz. Bihar musika lehendabiziko orduan, eta bigarren orduan ere musikarekin jarraituko dugu gonbidatu gazte bezain handi bat dugulako hemen gurekin bihar Olaia Intziarte izango dugu musikari handia, gainera esan digute zuzenean ere abestu behar duela azkenaldian. Fama handia hartzen ari da eta bere lehen lana aurkezera etorriko da bihar, hori guztia bihar izango da orain eguraldia zuekin. Biba gu! Eta biba zuek!